Korrontzi dantzan proiektua duela, hilabete batzu dagoeneko hasi zala, eta gehien bat egin genuen ze buruan genukan korrontziren azken urte hauetan gurekin batera aritu diran dantzari guztiak, zuzenean aritu diranak, koreografiak egin dituztenak gure musikarentzako, danak biltzea proiektu berdinean. Korrontzi eta dantza beti joan dira hildo berdinetik. Gure musika da, herri musika, baina akaso gaur eguneratua, gaur eguneko ikuspuntu batetik hartuta. Eta dantzari mordoa daude Euskal Herrian zehar eta koreografia gile asko daude, hori ere egiten dutenak. Lehengo dantza pausuak hartu eta gaur eguneratu. Gure musikaren gainean pilo bat aritu dira. Pilo bat, jende asko eta koreografo oso onak. Korrontzi dantzan da, azken urte hauetako dantzarien eta dantzen, halako laburpen bat.